galtzekorik gabe esperantzara kondenatua. Noiztik da negarrik egin ez diala ifarra erakusten dut behatzaz alako erdalkeria ispiluen museoa edo bestelako desesperazioekin ze bost importa zer infernuak dena da zer nahi gozea detuen garaipenik eta galtzekorik gabe. 20 segundo estropada balekoa da, 20 segundos regata válida. Eskuta begiz kanpoko bakardadea existitzen ez den erio bateko morroi kutsakur bat bezala arnaz eztuka gustoan eingoen antxeta eder talde sinisten. Raspas lehenengo kaletik, Lutxana Arraun elkartea bigarren kaletik, Bermeo Sumoi hirugarren kaletik eta Zumaia B laugarren kaletik. Segundo pasatu dira, estropada balekoa, 20 segundos, regata válida. Bueno, hasi da lehenengo txanda hau, 7 traineru esan dugu moduan. Lehenengo irteeran urten dira Donostiarra B, Castro Iberia eta Colindres. Donostiarra Ben patroi John Iruretagoiena, el patrón de Donostiarra B, John Iruretagoiena. Castro Iberiako patroia Aitor Rodríguez, el patrón de Castro Iberia Aitor Rodríguez. El patrón de Colindres, Pablo Guilard. Colindresen patroi moduan, Pablo Guilard daukagu. Eta euren atzetik urten diren 4 traineruetako patroiak esango duguz. Raspaseko patroia John Larrinaga. Lutxana Arraun elkartean patroi moduan Josu Bazterrenetxea daukagu. Bermeo Sumoien patroi moduan Eneko Bilbao. Eta Zumaia Ben patroi moduan Ramon Erostarbe. Zatoz jada nigana Amets, zatoz jada nigana Kolorez jantzia zatoz nigana Nigana beldurrik gabe nigana Zuiarriak daude bideak Zuiarriak ere ilusioak Behin eta berriz ari naizutaz Galdezka
barkatu zer naizen, behar bada galtzailearen urratxean nago, behar bada ilusioz josia, asmoz betea, odol gorria, bihotxuria, ametsaren bidea noiz agertuko tezaren itxaropenean. Amets, zatoz nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana. Lehenengo ziaboga honetako denporak honek dira: Castro Iberia 6-0-6, Donostiarra B 6-10 eta Colindres 6-18. Tiempos de esta primera ciaboga: Donostiarra B 6-10, Castro Iberia 6-0-6 y Colindres 6-18. Mejor tiempo por ahora, Castro Iberia con 6-0-6. Laster, euren atzetik urtiren lau traineruak, Raspas, Lutxan Arraun Elkartea eta Bermeo Sumoil eta Zumaia B. Laster emongo dabe euren ziaboga bebai. Enseguida ya vemos a las traineras girando, ya traineruak hasi dira euren ziaboga emoten, eta laster denporak emango doguz. Lepotik sartu ziguten aizordoidu horrekin, justizia eginda. Bazen denok papara, lebazaiak bagara, eskuetan. Lehenengo ziaboga honetan, denporarik azkarrena Lutxan Arraun Elkarteak egin dau, 5 minutu 51 segundu. Bigarren Zumaia B, 5 minutu 52 segundu. Hirugarren Bermeo Sumoil, 5 minutu 54 segundu. Eta laugarren Raspas, 5 minutu 57 segundu. Decíamos que en esta primera ciaboga el mejor tiempo ha sido para Lutxan Arraun Elkartea con 5.51, segundo Zumaia B con 5.52, tercero Bermeo Sumoil con 5.54 y cuarto Raspas con 5.57. Beraz, lau traineru hauek beste hirurek baino hobeto emon dabe, o bueno, denpora hobeago egin dabe lehenengo ziaboga honetan. Agartzen zaizkit loreak gorri daigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizenean simeldu eitzen dira, urruntzen naizenean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete. Atzo izan zara ematen du, hor da ere. Gorri, lore zuri, lore zure, esartuko lore, utzuko nenufare, bihar lehoratzo zutan, gaur bare, lore guztiak nire baitan dara. Zaldiak ikusten ditut, nire eraietan bazkatzen, zeru eta
Zergatik ta infernuetan. Bigarren luze honetan dagoz ja lehenengo txandako traineruak. Castro Iberia emoten dau aurretik datorrela, Aitor Rodríguez patroi dala, eta beraien ritmoa 36 palada momentu honetan. Bigarren kaletik Donostiarra be, euren erritmoa 34 palada, eta patroia Joan Irureta goiena, eta laugarren kaletik Colindres, Pablo Gilart, eta honek 33 paladatan bigarren luze honetan. Hasi daia prestatzen Castro Ziaboga emoteko. Donostiarrabek bigarren kaletik Ziaboga emon da. Castro euki dauz balizagaz. Eta Colindresek be euren Ziaboga emon dau. Hor daukagu Castro Iberiako trainerua rektifikatzen maniobra eta azkar ibili behar dira, zeren atzetik beste lau traineroak datoz. Bermeo aurretik bigarren luze oso ona egine. Hirugarren kale horretatik, Castro Iberia dagoen leku horretatik ikusten dugu ja Bermiotarrak bere Ziaboga emoten. Raspas ondo, Lutsana Arraun elkartea. Laugarren kaletik Zumaia be oso zabal, eta Raspas lehenengo kaletik be euren Ziaboga emon dabe. Zumaiak arazoak eukidauz bigarren Ziaboga honetako denporak emongo duguz. Lehenengo txandan Donostiarrabek 11:50, Colindres 12:03 eta Castro Iberia 12:14. Tiempos de la segunda Ziaboga, primera tanda. Donostiarrabe 11:50, Colindres 12:03 y Castro Iberia 12:34. Eta bigarren txandako Bermeo Zumoil 11:08, Lutsana Arraun elkartea 11:10, Zumaia B 11:15 eta Raspas 11:18. Esan behar dugu Castro Iberiak arazoak eukidauz bere Ziabogan, bigarren Ziaboga honetan baliza estiborretik hartu da lehenengo momentuan, eta hori dala eta Zumaia beri oztopoa egin deutzo, eta Castro Iberiak 3 segundoko izuna euki dauela. Vamos a dar los tiempos de la segunda Ziaboga. Donostiarrabe 11:50, Colindres 12:03, Castro Iberia 12:34. Y los de la segunda tanda, Bermeo Zumoil 11:08, Lutsana Arraun elkartea 11:10, Zumaia B 11:15 y Raspas 11:18. En esta segunda Ziaboga, Castro Iberia ha tenido problemas en su Ziaboga, ha dado la Ziaboga por estribor y debido a eso ha molestado a la trainera de Zumaia B, y Castro Iberia tiene una sanción de 3 segundos porque han tocado las palas, supuestamente. Itxaron behar dugu epaiek zer erakitzen bigarren Ziaboga honetan gertatu danagaz. Aztertu behar dabe zer gertatu dan bigarren Ziaboga honetan.
Donostiarra B 18-28, Colindres 18-28. Tiempos de la tercera ciaboga: Donostiarra B 18-28, Colindres 18-38. Txikia izan arren izalik abia, biba elantxoleko tamborentzela. Txikia izan arren izalik abia, biba elantxoleko tamborentzela. Tirikitana, beltza morena, onza bat txokolate goizia gomena. Tirikitana, beltza morena, onza bat txokolate. Bigarren txandakoak be, ziaboga emon dabe, laster denporak. Txanda honetako denporak: Lutxana Arraun elkarteak 17-20, Bermeo Sumoil 17-24, Zumaia B 17-53 eta Raspas 18-02. Tiempos de la tercera ciaboga de la segunda tanda: Lutxana Arraun elkartea 18-20, Bermeo Sumoil 17-20, perdón, Bermeo Sumoil 17-24, Zumaia B 17-53. Repito, tiempos de esta tercera ciaboga: Lutxana Arraun elkartea 17-20, Bermeo Sumoil 17-29, Zumaia B 17-53, Raspas 18-02, Donostiarra B 18-28 y Colindres 18-38. Castro Iberiako trainero azkenean deskalifikatuta geratu da, eta beste Izpeduan museoa aberstenako desesperazioekin zeu estintorra beste ze traineruak daukagu bada jokatzen. Castro Iberia ha sido descalificado y tenemos a las otras 6 traineras ahora mismo regateando. Aquí se acerca Donostiarra B en primera posición en su tanda, después Colindres, pero muy cerca de ellos, a pesar de haber salido casi 2 minutos después. Vemos que están luchando por la regata, por ganar esta tanda, Raspas y Lutxana Arraun elkartea y Bermeo Sumoil. Bueno, lehenengo txanda honetan ikusten dugu ja Donostiarra B ja sartzera doala, bere txanda berdinean Colindres dator beran atzetik, Castro Iberia deskalifikatuta izan da, baina oso hurbil ikusten dugu Lutxana Arraun elkartea eta Bermeo Sumoil burruka batean, ian nor irabazten dauen bigarren txanda hori. Txalpak Donostiarra B traineruari, Colindres dator bere txandan, eta
atzetik burruka poli batean, Luchana eta Bermeo. Ba, Colindres, hemen dator Luchana, ba, Luchana arraun elkartea, eta Sumoil, Eneko Bilbao Bas, oso estropada ona. Hemen atzetik lehenko kalet Raspas trainerua dator, eta oso hurbil Zumaia B, ba, Raspas, Zumaia B. Tiempos de la primera tanda. Donostiarra B 24-01-86 y Colindres 24-18-51. Bigarren txandako denborak, lehenengo Luchana arraun elkartea izen da, 22-19 0 bat. Bigarren Bermeo Zumoil, 22-43 0 Hirugarren Raspas, 23-06 81 eta laugarren Zumaia B, 23-15 84.